Bat, tira, has gaitezen, ezer baino lehen, hau munduaren irudiaren bilakareari buruzko erakusketa da, eta ordena kronologikoari jarraituko diogu. Hori deslatzen saiatuko gara, ditugun aratuetara egukitu behar dugulako. Izan ere, goian ditugun minulekin eta lurrean ditugun denbora mugarriekin ibilbide bat egingo dugu. Aretora sartuz eta aretotik ateraz, baina ordena kronologikoa jarraitu behar da. Eta Kristoren aurreko 8. mendera inguru joango gara. Egia esan, ez dago garai hartako kartografiarik, baina bai mendebaldeko zibilizazioan kontserbatzen diren lehen testu idatziak. Homerorenak. Homero existitu bazen ere, hau ere ez dagoelako argi. Homero etzen kartografoa, baina geografiaren aitatza hartzen da bere bi lanetan. Iliadan eta Odisean ez du kartografia hitz egiten, ez eta munduaren irudi bati buruz ere, baina irokurri dituenak ondorio osta dezake Homerorentzat jotzen zuen mundua Mediterraneoa batez ere zela eta mundu laua disko laua bezalakoa. Antzinatean, filosofo grekoek geografiaren aitatza hartzen zuten Homero. Lurra, lautzat jotzen zen historiaren zatian gaude. Ustez, munduaren bat egin zuen ezagutzen den lehena Miletoko Anaximandro izan zen. Berak pentsatzen zuen mundua Antzinako hiru kontinente klasikoetan banatutako disko lau zela, eta hiru zatitan banatuta jarri zuen irudia. Ikusten dugunez, oraindik denbora behar da Amerika munduaren laugarren kontinente bezala ulertzeko. Zilindro xaxatua formako irudia. Beraz, lur laua ere kontzeptu batean gaude. Hekateo edo Herodoto bezalako beste geografo batzuk lurraren irudi hori disko laua balitz bezala pentsatzen jarraitzen dute, baina berriro diot, ez dago garai honetako kartografiarik. Erreferentzia literarioak eta lurra irudikatzen duten diskoen erreferentziak eta bar, hori bai, badira. Bi mapa horiek esan dudanez, ez dira garai hartakoak. Geroago, 19., 18. Mendean egindako mapak dira. Antzinakoek mundua nola ikusten zuten irudikatzen dutenak. Bada funtsezko mugarri bat Kristo aurreko 4. Mendean gutxi gora bera. Lur esferikoaren kontzeptzioa. Hau ez da bere alakoa. Bide batez kezur bat desmuntatzeko aprobetzatzen dut. Zeren ez da egia, erdiaroan geografia sekitenek lurra laua zela uste zutenik. Lurra esferikoa zela bazekien jakin behar zuenak, Aristotelesen gerostik behintzat. Errisieak beste kezka batzuk zituen eta. Aristotelesek evidentzia fisiko batzuk planteatu zituen, ez metafisikoak ez da filosofikoak ere. Hasieran lurraren esferikotasuna, grekoek kontuan hartzen zuten kontzeptu filosofiko bat zela eta. Formarik perfektuena zen, formarik garbiena, unibertso geldiaren erdian zegoen eta beraz esferikoa izan behar. Hori Platonen eta beste batzuen kontua zen, baina Aristotelesek jada planteatu zituen evidentziak. Hala nola, zeuertzaren gaineko astroen altuera latitudearen arabera aldatzen dela. Edo ilargiaren eklipseek beti proiektatzen dute itzal zirkularra eta hori bakarrik gerta daiteke itzalak proiektatzen dituen irudia esfera bada. Hau da, Aristotelesekin lurra esferikoa dela frogatzen duten evidentzia fisikoak badaude. Ez hori bakarrik, baizik eta Eratostenesek 250. Urtean Kristo aurretik gutxi gora bera, lurraren zirkunferentzia neurtu zuen metodo oso simple baina txorrotz batekin. Eguzkiaren espien inklinazioa bi latitudi punto ezberdinetan behatzen. Orduan, horri esker eta Alexandria eta Siena arteko distantziak jakinda, behatu zuen eguzkiak udako solstizioan putzu batean ondoa argitzen zuela. Hau da, izpiak bertikalki erortzen zirela. Lurraren zirkunferentzia harritzeko doidoi zehaztua ahal izan zuen, ia 40.000 kilometro, izan ere gutxi gora bera dena. Beraz, esan dudanez, hau desmuntatu beharreko gauza bat da. Eta hau dena Antzinako Greziari dagokiona da. Ez dugu mapa gehiago izan, baina kartografia zuela badakigu. 2.
Aurrera jarraituko dugu eta funtsezko figura bat agertuko da, Claudio Ptolomeo. Claudio Ptolomeo kartografia zientifikoaren aitatzat jotzen da. Ptolomeo kartografiaren printzipioak ezarri zituen gure aroko 150. urtean, gutxi gora bera, proiekzio kartografikoak sartu zituelako, mapak iparraldera orientatuta eta meridianoen eta paraleloen sareak ezarri zuelako. Eta ez hori bakarrik. Bere tratatutik ospetsunea, geografia izenekoa, Ptolomeok esplizituki esaten du mapek urrenez urren, kopiatzeagatik jatorrizkotiko ezberdintasun handiagorako joera dutela. Beraz, metodo bat ezartzen du non ez den ezeren kopiarik behar koordenatuei esker, baizik eta jatorrizkoetara jotzea beti. Azkenean, geografia 8000 puntuko zerrenda da, mundu ezagunaren koordenatuekin. Hoien artean, 500 inguru, Hispainiari, dagozkio, Iberriar prentsunari, mundua 26 eremutan edo 26 mapatan banatu zuelako. Horretaz gain, mundua irudikatzeko bi proiektzio diseinatu zituen, lehena eta bigarrena. Hemen duzue Ptolomeoren konika. Hau Ptolomeo greziar baten 15. mendeko faksimilea da. 1300 baino lehenagoko geografiaren alerik ez da kontserbatzen, baina hau grekos dago eta Ptolomeoren jatorrizko munduko maparen antzekoena da. Ez dakit inork ezer ezagutuko duen. 180 graduko longitudea, hau da esfera ardia, hauek 63 gradu iparraldekoak dira, hauek 16 hegoaldekoak, hemen penintzula agertzen da, hemen Kanariar uharteak, 6 puntu horiek, greziarrek zorioneko uharteak deitzen zituzten eta gainera, aintzinatean munduaren longitudean jatorria zorioneko uharteetan hasten zen. Hori zen ezagutzen zena. Eta horregatik zero meridianoa Kanarietatik igarotzen zen ia 20. mendera arte. Beste hau Indikoa zen, ozeano itxita jota. Edozein modutan, meritozkoa da 150. urtean zituen datuak kontuan hartuta, askoz ere kartografia hobea izatea geroago erdiaroan zegoena baino. Gero, Ptolomeoren geografia berreskuratuko dugu. 150. urtean idatzi bazen ere, berreskuratu eta benetan eragin zuen historian, errenazimentuan izan zen, 15. mendean. Eta ez bakarrik kartografiaren historian baizik eta munduaren historian ere bai. 3. Erdiaroa iritsi da, eta Erromarren imperioaren amaierarekin batera, atzera egin zen arte guztietan, zientzietan, tekniketan eta mapa oso sinpleak, zehaztasun gutxikoak eta eskematikoak agertzen hasi ziren. Bere forma badirudi T izkia O batean sartuta, eta horregatik T otan mapak deitzen dira, hemen ikusten dugun bezala. Azkenean, diskoak dira, non hiru zatitako lur bat agertzen den. Diseinua Sevillako San Isidrorena izan zen, letretako gizon handienetako bat. Espainian ez oso ezaguna, baina bai atzerrian. Bere obretako batean, etimologiak izenekoan, geografiaren zati bat ere bazegoen. Asia munduaren erdia okupatzen zuela zioen, hauek Europa eta Afrika dira, eta mapak ekialdera begira zeuden. Bitrina honetan, Espainiako Liburutegi Nazionalean gordetzen diren 10. mendeko etimologien kodetako bat faksimile bat dago. Eta goiko izkinan, San Isidrok sartu zituen T otan mapa hoietako bat ikus daiteke. Dagoeneko esan dut hori, erdiaroko mapa arketipoa bezala geratu zela, baina berriro diot. Kontua esen lurra esferikoa zela ezekitela, baizik eta interesatzen ez zitzaialakoa. Ikuspuntua erlijiosoa zelako. Izan ere, Jerusalemen zentratutako mapak ziren, ekialdera bideratuak, eta hangoian dago lurreko paradisua. Oso ikuspuntu kristaua zuen. Ez zuen geografia modu zorrotzean irudikatzen, ez baitzen bere interesa. Ez dira horrela ikusi behar. 4.
Mapa hoien aldaera bat beatoak dira. Liebanoko tuatzuaren eskutik Liebanoko Santoteribe monasterioko monje bat. Obra batean lan egin zuen, San Joanen apokalipsia, eta munduaren mapa bat diseinatu zuen ura ilustratzeko, apostuluen predikua irudikatzeko. Hemen dauzkagu. 14 esku iskribu kontzerbatzen dira, baina ez 776. urteko jatorrizkoa. Denak antzekoak dira, eta San Isidororen antzeko eskema dute. Hiru zatitako mundua da. Ahaztu zaitezatea ardatz hau Mediterraneoa dela. Ekialdera begira daude oraindik. Lurreko paradisua Aden eta Ebarekin, paradisutik datozen lau ibaiez, hau da, Europa, Asia eta hau Afrika. Eskubian laugarren kontinente antipoda bat agertzen da. Laugarren kontinente antipoda baten existentziaz ere espekulatzen zuten, hau da, gurearen simetrikoa den kontinente bat hegoaldean. Gainera, erlijio arazoengatik, Biblian agertzen ez zenez, ozeano gaindiezin bat zegoen alde zargoritzuan. Antzinakoek bazekiten hegoalderantz nabigatzen zenuenean bero handia egiten zuela, eta uste zuten aldi zargoritzua zegoela ekuatorearen inguruan. Nonura irakiten zegoen, itsasontziak desegin egiten ziren, jendea garriz hiltzen zen, beraz ezin zen kontinente antipodara iritsi. Beti munstroak marrasten dira jainkoaren semealabak ez direlako. Jainkoaren semealabak uolde unibertsaletik iristen diren lurra Noeren hiru semealabek birpupulatzen dutenean, Sem, Kam eta Jafet. Bide batez teotan mapetan munduko hiru zatiekin elkartuta ateratzen direnak. Beraz, hoiek dira mapa diseinuak. Penintzula hau da, hemendik Osmako burguko beato den mapa honetan Donejakue bidea ateratzen da. Santiago de Compostelako katedrala garrantzi handia zuen arrazoi erlijiosengatik, munduko poloetako bata, Jerusalemen parean, erdian egoten zena. Hauek dira beatoak, eta hemen ikus daiteke nola original batetik izkina obalatuak, lauki zuzenak, borobilak dituztenak daudela. Azken finean, hau da Ptolomeok bigarren mendea ohartarazten zuena. Mapek urrenez urren kopiatuta desberdintasun handienera jotzen dute. Ez dezagun hau egin, taula bat egin dezagun, kartografia matematikoki sistematizatuz eta kartografia modernoa egin dezagun. Ondorioz, Ptolomeoren mundua irudikatzeko modu hau eta kontzeptu hau gaur egun erabiltzen dugu, nabigatzaileetan adibidez, longitudeaz eta latitudeaz goaz. Hori ez dugu guk asmatu, hori grekoek ezagutzen zuten eta Kristo horretiko mende batzu baino lehenagotan aplikatzen zuten. Mundu musulmanean ere bazeuden erdiaroko kristauen antzeko mapak, baina hegoaldera begira egoten ziren. Hau, hoietako bata 10. mendekoa, eta kasu honetan zailagoa da ikustea. Hau, Mediterraneoa da, hau, hegoaldera da, triangelutxo hori, hau, Europa da. Bakoitzak berarentzat interes handiena duena adierazten baitu. Mundu islamiarrarentzat mundu islamiarra zen garrantzitsuena. Orduan, Europa hemengo zati txiki bat hau da. Batzuetan Al-Andalus hiperirudikatua irteten da. Normalean Kreta, Sicilia eta Sardinia diren hiru uharte horiek agertzen dira. Batzuetan Zipre ere bai, baina ez dute zerikusirik guk garrantzi handiagoa ematen diogunarekin. Hau Niloa da, eta hau Indiako ozeanoa da, ezagutzen zutena. Beno, hemen bakoitzak bere ustez garrantzitsuena dena erakusten du. 5. Erdiaroan zehar aurrera egiten jarraitzen dugu, eta erdiaroko horma mapamundiaren beste adibide bat ikusten dugu, Hereford izenekoa. Hau, 19. mendeko faksimilea da. Gainera, satitxotan dagoela ikusten da, tolestuta dagoelako. Originala, Herefordeko katedralean dago, Inglaterran. Eta 1280 urtearen ingurukoa da. Berriz ere ikusiko ditugu, aipatu ditugun ezaugarriak. Disko biribila,
Jesukristo goiko aldean, azken ausiaren esenak, bere eskuinaldean zerura doazena, konak, eta eskerrealen infernua doazen gaiztuak, hemen kateratuta ikus daitezke, Mediterraneoa, itsaso beltza, Azobeko itsasoa, Niloa, itsaso gorria, Erdiaroko eta Errenesimantuko kartografian ohiko denez gorriz irudikatua. Eta hemen dagoen utxune horretan, Moisesek urak ireki zituenean Israelgo herria igaro zedin. Ikusten denez oso ikuspegi erlijosoa du. Hemen gozatia hau penintzula da. Gaur egungo toponimia ikus daiteke. Hau Gibraltarreko itsasartea da. Garai hartan Herkulesen itsasartea Gibraltar eta Zeuta atzo mendian osatutako Herkulesen ustezko zutabe ez. Hori zen itsasgizonek onaino iristen zirenean ikusten zutena. Eta harago ezer zegoela dioen Feniziarren kondaira horri buruz. Egia da haiek ez zutela nahi inork arantzago nabigatzea haien merkataritza interesak ez zapaltzeko. Hemen Erdiaroko munduaren beste irudi bat ikus dezakegu. Honen aurrean ordubete galdaiteke ari begira. Hori guztia transkribituta dago, bibliografia badago. Besterik gabe, ikus dezakegu Erdiaroko horma mapamundiaren adibide bat. 6. Mapa horren garaian, iparrorratza sartzen da Mediterraneoan, eta karta nautikoak agertzen dira. Karta nautiko ez posible daia da norabideak marrastea eta distantziak estimatzea, kostaldeko puntuak hartzen eta kostaldetik profil oso zehatzak ateratzen. Kontua da hau kartografia eruditoa zela, bitxiki hain zehatza esena, eta merkatarien kartografia praktikoa jende lauaren itsas gizonena, hau zen eta asko zehatzagoa. Karta nautiko batek zehatza ez bada, ez duelako ezertarako balio. Edo nork estilo horretako mapamundi batez nabigatuko balu, etzen inora iritsiko, eta kartan nautiko batez nabigatzen badu eta ondo egina ez badago, arrisku handiak jasan ditzake. Beraz, karta horiek agertzen dira. Karta hori, 1250ekoa, ezagutzen den lehenengoaren faksimilea da, Pisako karta. Horrela deitzen zaio jatorria Pisan duelako. Hemen ezin da oso ikusi, baina karta nautiko guztiak edo hoietako asko pergaminoetan egiten ziren, hau da, animalearen azala. Norabide sareekin ikusten da, helburua nabigatzekoa zelako. Ikus daiteke interesatzen duena kostaldea dela eta kostaldeko profilak agertzen dira. 18. mendera arte, itsas kronometroa sartu zen arte, ez ziren hobetu. Erdiaroko karta nautiko hoiek, 18. mendera arte egindako zehaztasun bera zuten. Ordura arte ez zuten lortu hauek hobetzea. Ikusten dugu toponimia, leku izenak, kostaldekiko perpendikularrak direna. Barrualdea utzik dago interesatzen ez delako eta zerbait ez beteta badago dekorazioa da, ez da informazioa. Kasu honetan, hain zuzen ere, Kantabriko kostaldean zati bat dago, esaterako. Mediterraneoa eta itsaso beltza ondo ezagutzen ziren, baina Europako alde hau eta uharte britainarrak oso desitxuratuak daude. Baina benetan interesgarriak direnak hemen daude, esperientziatik aterata daudenak. Gibraltarreko itsasartetik gutxi gora bera, Espainiako ekialdea, Frantziako kostaldea, Afrikako iparraldea eta bar ekialderaino. Merkatari genobarrek, florentziarrek, berenesiarrek eta mallorcarrek interes komertzialak zituzten lekuan. Izatez, karta nautikoen eskola kartografiko nagusia Mallorcan zegoen. 7. Eta hain zuzen ere, mota horrelako karta nautikoen obra gorena hau da, Kreskesen Atlas beregilea edo Atlas Katalana ere deituta. Egia esan, eskola esen katalana, Mallorcarra baizik, baina toponimia kataluneraz dagoenez horrela bataiatu zen Frantziako liburutegi nazionalean. Gauza bat, karta hau ez zegoen paretan jartzeko egina, dagoen manduan ondo jarrita dago. Hemendik ikusten bada, toponimia alderantziz dagoela ikusiko da, baina ez dago alderantziz, mapa etzen biratzen, zuzinen karta behar bezala ikusteko biratzen zenuena. Eta hemen,
penintsularen forma ezin hobeki igarri daiteke. Afrika ere bai, baita Kanariak ere. 1365ean gaude. Ohola bananduak dira eta gainean pergamino zatia itsasiak. Oso dekoratuta dago eta karta nautikoen ezaugarri guztiak ikusten ditugu. Bide batez, Kataluniako atlasean haize arrosa bat agertzen den lehen aldia da. Zatitan banatuta dago eta Mediterranora iristen da zati zorrotza dena. Eta hemendik aurrera, ekialderantz, dena fikziozkoa da. Egietan, fikziozkoa ez. Marco Poloren eta Tabarren kontakizunetako deskribapenetan oinarrituta dagoelako. Ikusten dugunez, informazioz beteta dago, baina informazio hori ez da zehatza. Batez ere jende noblentzako aleak zirelako. Berriz ere, itsasgorria gorriz ikusten dugu hemen. Berriz, Israelgo herriaren igarobidea esan nahi duen marra hori. Kondairak ere agertzen dira, adibidez, errege magoak izarraren atzetik beren opariekin joandako ibilbidea, eduke erlijioso handia zuen. Gauza garrantzitsu bat, karta nautikoetan kostaldea menderatzen zuten potentzien banderak marrazten ziren. Eta mapa honetan Mallorca oso nabarmenduta dago. Kartografian oso tipikoa da, normalean egileak bere eremua azpimarratzen du. Originaletan txertaketa horiek urrezkoak ziren. Bueno, hor Aragoiko bandera eta bar ikusten ditugu. Bada, esan dut, hemen dago Mediterraneoa, gutxi gora bera zorrotza dena eta hemendikona ekialderantz kontakizunetan oinarritua dagoena. Baina Ozeano Barea agertzen den lehen aldietako bata, Ptolomeok ezagutzen ez zuen adibidez. 8. Aurrera egiten jarraituko dugu, karta nautiko horiek baino lehen xeagora. Hau, erdiaroko kartografia islamarraren adibidea da. Idrisiren mapa edo tabula rogeriana. Lehenik eta behin, hegoaldera begira dago, eta berriro penintzula ikusteko buelta eman beharko lioke. Idrisik ez zuen mapa hori egin, baizik eta bere tratatu batean mapa partzialak egin zituen klimaka. Orduan, hori guztia faksimili batean bateratuz gero eta kasu honetan hegoaldera begira jarriz gero, honen antzeko mapa bat aterako litzaiguke. Hau, Siziliako Roger bigarrena erregaren txat lan egin zuen kartografo zeutar baten adibidea da. Kartografo horri mundu ezagunaren mapa bat egiteko deitu zion lehendik zeuden ezagutza guztiek. Mesenasaren omenez, taula Rogeriena deitu zen. Ez zuen nolabait esateko jarraipenik esan, ez eta eragin handirik izan kartografiaren historian ere. Hala ere, ezagutzen zen munduko errei kristau ezagun batentzat egindako kartografia islamikoaren adibidea da. Gutxi gora bera, garaikidea da. Beno, Atlas Katalana baino mende bat edo pare bat zarragoa. 9. Hau, fusio baten adibide bata. Eta 1450 ingurukoa da. Aurrera zeago goaz. Hau, Kataluñeraz marrastutako beste mapugundi bat da. Mallorcako eskolarena ere bai. Modenako Estense Unibertsitate Eskolan kokatzen da. Honetan ere ikus daiteke erdiaroko mapamundiaren diseinua karta nautikoarekin bat egin dutela. Mediterraneo aldea karta nautiko batetik aterata dago. Oso ondo ikusten da eta zehatza da. Eta nolakoa da ingurukoa? Ba Atlas Katalana bezalakoa, mapamundiak bezalakoa, errege ezberdinen, kondairak eta bar, baina etzen bat ere zehatza. Hemen Gineako golkoaren zirrubor bat dago, berriro itsaso gorria gorriz, hau oso ohikoa denez. Afrikako kostaldearen zati bat behar bezala marrastuta dagoela ikusten da. Datatu gabe dago, baina karta hau edo mapamundi estense hau datatu dezakegu Portugaldarrek Afrikako kostaldean egindako aurrerapenak ezagutuz. Jakin daiteke noraino toponimia eta kostaldea zuzenak diren. Hori kontuan izanik, maparen datazioa 1450 urtearen inguruan izango litzateke. Datatzeko moduetako bata, hau trantsizioko mapamundi bata. 10. Erdiaroaren amaiera hurbiltzen ari gara, eta hau da nolabait erdiaroko mapamundi gorena. Fra Mauroren mapamundia. Faksimilea da, Veneziako liburutegi martxianen kokatuta. Bere formatua are handiagoa da.
Ez dakit norbaitek zerbait ezagutzeko gai den aritzen garen demoraren ondoren, baina berriz ere hegoaldera begira dago. 1449koa da, eta horrek berriro frogatzen du mapak iparraldera bideratzea nahiko modernoa dela. Ez dela horrelakoa izan bizitza osoan. Erdiaroan, normalean ekialdera orientatzen ziren, eta musulmanek hegoaldera. Hau, arabiarren informazioan inspiratuta egon daitekeenez, itsas indiko aldea ezagutzen du. Hegoaldera begira dago. Betikoa, karta onautikoek jasotako zatia ederki trazatuta dago. Informazioa asko du, eta enkargu bat izan zen Portugalgo erregearentzat. Egin zuen Afrikako esplorazioa baino lehentzeago, mundu ezagunaren irudi bat nahi baitzuen. Gainera, Framauroren mapamundi kosmologia bat da. Erreparatzen badiogu, sistema astronomiko tolomikoa dauka. Lur argian, planetak, izarfinoak eta bar. Guztia mugitzen zuen primus mobile azken esfera, elemento aristotelikoak, lurra, ura, airea eta sua, paradiso lurtarraren irudi bat eta beretik datozen lau ibaiak, bibliatik ateratakoa eta zonako mapa bat. Beraz, hemen argi eta garbi ikusten da bazekitela lurra esferikoa zela. 11. Beno, 1380 inguruan, errinazementuan, Ptolomeoren geografia iritsi zen Europara, Florentziara hain zuzen, baina funtsezko mugarria 1466an da latinera itzultzen denean. Florentziar kodize hauek agertzen hasten dira eta orduan konturatzen dira Ptolomeok egin zuena 150. Urtean, 15. Mendean egiten ari zena baino askoz gezenteagoa zela. Horregatik Ptolomeoren geografia onartzen da. Hemen dugu Florentziar kodize hoien mapamundiaren adibide bat. Lehen proiekzioan genuaren antzekoa eta hemen bigarren proiekzioan ikusten dugu. Hemen Ptolomeoren geografiaren jatorria azaltzen duen panel bat badago. Gero poliki ikus nahi duena bentsat, eta esan dudan bezala munduaren irudiari buruzko evoluzioaren historiako mugarri garrantzitsuak daude zoruan. Hemen inprentaren sorrera jarri dugu, 1445 inguruan. Izan ere, ordura arte eskuz idatzita zegoen hori guztia. Badakit orain oso gauza xume gisa ikusten dugula, baina nik internetekin alderatzen dut. Inprentari esker, egiten den edapena, bere neurrian funtsezko mugarria da, naiz eta oso asmakizun tontoa dirudien. Izatez, tipo metaliko batzuk jartzeak ez dirudi oso zientifikoa, baina benetako iraultza izan zen. Esplorazioak aurrera doaz. Portugaldarrak 1410an Afrikako kostaldea esploratzen hasi ziren. Ez dut luzatu nahi, baina ez zuten kasualitatez egin. Konstantinoplaren erorketarekin Mediterraneoa blokeatu egin zen, eta horrek galarazi zuen ekialdetik zetozen merkantzia guztiak, espeziak batez ere hortik igarotzea turkiarren esku zeudelako. Zer egin zuten portugaldarrek? Indiarako bidea beste alde batzuetatik bilatzen hastea arrazoi komertzialengatik. Hau guzti honek munduari itzulea ematea ekarri zuen, gero ikusiko dugun bezala. Munduari itzulearen jatorria, arrazoia, ez zen mundua aurkitzea izan, espezien uhartetara iritsi baizik. Baina ondorioa munduari bira ematea izan zen, naiz eta azken batean hori etzen berezioa. Funtsezko mugarri bat, 1488an, mendeetako bide motel horretan, Portugaldarren urratze zurratz, esperantza honeko lurmuturra biratzea da. Eta orduan, Indiako ozeano itxita zegoela, adierazten duen irudi Ptolomeikoa desmuntatu egiten da. Portugaldarrak handi gutxira Indiara iritsi ziren, zoruan dago mugarri hori. Eta hau da Henricus Martelusen lehenengo mapa, 1449-1450, non Afrika den bezala irudikaturik agertzen den, hau da, toponimia horraino iristen dela ikusten dugu, hau oraindik ere ez ezaguna da. Gutxi gora bera handik urte gutxira Indiara iristen da, Kalikutera, ez Kalkutara batzuk Basko da Gamarekin hasten baitira. 12. Hor, ateratzen den mapa horren faksimil perfektua da hau.
Vatikanoko liburutegi apostolikoan dauden Urbinas Lateno 264 kodexa da. 15. mendeko Ptolomeo Florentziarraren geografia da, eskualdeko 26 mapekin eta mapa gorenarekin. Begiratzen baduzue, pergaminoa imitatzen badu, kuadernaketa imitatzen badu, urrezko giaz egindakoa da. Kodize hauek oso oso garestiak ziren, normalean aita santuari, duke bati edo oso pertsonai garrantzitsuei eskainiak. Inprentarekin hau eskuragarriago bihurtzen da, jende gehiagori naiz eta oso garestia izaten jarraitzen duen. Hau, 15. mendeko Ptolomeoren geografia Florentziar baten faksimila da. 13. Beste funtsezko mugarri bat. Amerikaren aurkikuntza eta hau da Amerika historian irudikatzen duen lehenengo mapa. Madrilgo Museo Navalen gordetzen den Juan de la Cosaren karta. Hemen dagoena da. Errege errolda bat, nolabait esateko. Bertan ikusten dugu Portugalgo eta Espainiako 1500. Urteko informazioa guztia zein karta nautikoetatik datorrena ondo dagoela. Eta hemengo marra hau batzuek diotenez Tordesillaseko meridianoa izan daitekeena. Hauek dira Mexikoko golkoa eta Kubako eta Dominikar Errepublikako uarte aurkituak, eta Kuba eta La Española. Izatez, Gaztelako banderak ikusten dira. Amerika irudikatzen den lehenengo aldia da. Kolon konbitzituta hil zen, edo hori dirudi, edo interesatzen zitzaiola ere bai esatea Indietara iritsi zela, bere proiektua Indietara mendebaldetik iristea zelako. Hain zuzen ere, Espainiarrek bilatu zuten alternatiba zen. Portugaldarrak Afrikatek saiatu ziren eta hor sortu ziren gatazkak. Tordesillaseko ituna iritsi zen eta esan zuten. Guk balio dugulako munduaren erdia zuretzat eta beste erdia niretzat. Beno, aita santuat esan zuen, Afrikatik ekialderantz Portugalentzat zela eta Kabo Barde uartetik 360 leguatik aurrera mendebalderantz zegoen guztia Gaztelako koroarentzat zela. Baina arazoa iritsi zen inork ez ekielako non elkartzen ziren zona hauek munduaren bestaldean. Adibidez, munduari itzulearen arazoa sortzen denean, espezieen moluka uarteak antimeridianoa justu-justu baitzeuden, eta ez egoen erarik jakiteko zein zonatan jarri. 14. Hau, Tordesillaseko linearekin irteten den lehena da. Portugaleko 1502 errege errolda bat da. Informazio hau guzti sekretua zen. Hemen oso ondo ikusten da nolakoa zen hori. Hau guztia dagoeneko ezaguna da. Afrika portugaldarrek ezagutzen dute. Vasco de Gama Melindera gutxi gora bera iritsi zen, Indiako ozeanotik salto egin zuen eta Malabarreko kostaldera iritsi zen. Toponimia dagoela ikusten da hemen, eta hori guztia portugaldarrek ezagutzen zuten. Hau itsaso gorria da, berriz gorriz morgotuta, bidezkabrekin ere bai. Barnealdea simbolikoa dela kontuan hartu. Oso Jerusalem nabaritua, neurrizkanpokoa ikus dezakegu. Venezia, karta nautikoen inspirazioz. Eta egileak edo eskainita doan horrek zemainetaroko garrantzia zuten ikus dadin, hemen agertzen da Minako San Jorge gaztelua. Gotorleku txiki bat, baina portugaldarrentzat oso garrantzitsua. Afrikan, Ginean, urrea eta esklaboak ekartzeko ezarri zuten lehen lantegia delako. Esklabismoak eta pertsonen trafikoak ekarri zituzten. Haientzat oso garrantzitsua zen, eta esan dudanez benetan gotorleku txikia da, baina Jerusalemen garrantzi berarekin irudikatzen da. 15. Mapa hau oso garrantzitsua da kartografiaren eta munduaren historian. Eta amerikarrentzat eta zehazki estatu batuarrentzat izugarri garrantzitsua da. Kolonek zioenez, Indietara iritsia zen eta berarekin zeudenei zin eginarazi zien, baina benetan 1503 arte esen zabaldu Espainiarrek eta portugesek aurkitu zutena edo zeharkatzen ari zirena mundu berri bat dela. Batzuek Asia dela pentsatzen jarraitzen dute. Noiz arte,
Ameriko Vespusiok lau bidaia egin zituen arte, bi Espainiarrekin eta bi Portugalekin. Txaskarrillo bat, batzuek diote ez zuela bidairik ere egin, gezurti zamarra zela, eta hori ere esan behar da. Baina lau bidaia egin zituelako ideia geratu da historioan. Eta hoietako batean deskribatzen du, berak 42 gradu hegoalderaino nabigatu duela. Hau ezin askoa da, haren fantasia izango da. Eta haiek ez direla Indiak, mundu berria izan behar dela. Eta karta nautiko horri mundus nobus deitzen dio, eta inprentari esker argitaratzen da. Bestela, bere mezenas zen pertsonaia pribatu batentzako karta bat bezala geratuko zen, besterik gabe. Karta hori mapa hau egin zuen kartografoaren eskuetara iritsi zen, Martin Balsemuller alemaniarraren gana, eta oker Amerikori leporatzen dio mundu berri horren aurkikuntza. Amerika izendatzen zuen, eta ez Ameriko, zeren Asiak, Europak eta Afrikak emakume izena baitzuten, eta beraz, ez dago ongi Ameriko deitzea, dei diezaiogun Amerika. Mapa honik, eta literalki diot, gaur egun izena ematen dio Amerikari. Hemengo errutulu honek emango dio izena Amerikari, eta izena sendotu egin zen mapa honetatik aurrera. Amerikarrek inprimatutako kopia bakarra daukate, 12 orriz osatutako murala, eta estutu batuek alemanari erosi zioten. Mapa horren existentzia ezaguna zen, baina 1901 oso historio pelikulero batean, gaztelul alemaniar baten sotoan, ez dakit nola, jesuita batek aurkitu zuen, arrozaren izera pelikularen bezala. Eta mapa agertu zen, eta estatu salmenta gisa saldu zioten. Estatu batuarrek, Amerikaren jaiotzagiria deitzen diote horregatik, Amerikare izena ematen dion dokumentua delako. Esan dudanez, ale bakarra ezagutzen da. Gaur egun, originala ikusgai dago, Estatu Batuetako Kongresuko liburutegian, argonez beteta dago vitrina blindatu batean sartuta. Gaz noblea denez ez du kimikoki erreakzionatzen, ez eta barruan bizitzeko aukerarik ematen ere. Beraz, hondaketa kimiko eta biologikoaren aurka babestuta dago. Haientzat gauza izugarria da. Guretzat, Amerikarrak ez garen ontzat ere, kartografiaren historian oso mapa garrantzitsua da. Zeren eta gainera, Amerika teorian Europarrek aurkitu ez duten ozeano batek banandutako kontinente gisa irudikatzen duen lehena baita. Eta eraberean, Japoniako lehenetarikoa. Hemen ikusten denez, Ptolomeoren mapa lusatua da, eta izatez, historioaren hemisferio bikoitzeko lehen mapa agertzen da. Hau da, erdiaroko pentsamendu geografikotik aro modernorako trantzizioa. Mundua, ikusi dugun iruzatitan banaturiko mundua, orain mapa honetatik aurrera ezin da hemisferio batean sartu. Eta hor goian mapan jartzen du Claudio Ptolomeo Alexandriako kosmografoak bere mundu zaharra eta Ameriko Vespucio eta bere mundu berria. Hemen ikuspegia zabaldu egingo da, eta gutxi gora bera mundua den bezala ezagutzen da. Mapa honek gauza pila bat dauka. Orain ere ordu erdiz hitz egiteko egoteko, baina ez daukagu denbora hori. Mapa oso ezaguna da. Mapa honek gauza pila bat dauka. Orain ere ordu erdiz hitz egiten egoteko, baina ez daukagu denbora hori. Mapa oso ezaguna da. Aurrera egiten jarraituko dugu. Ozeano esplorazio handiak deitzen den panel bat daukagu hor. Eta hortik aurrera hainbat esplorazioetan iristen dira eta handik urte gutxira munduari itzulia. Munduari itzuliaren efemeridea amaitu berri dugu, 2012. 1519-tik 1522 arte izan baitzen. Oraintxe Sevillan erakusketa bat jarrita dugu horretaz. Eta munduari egiten zaion lehen itzulian aurkitzen dena ez da lurraren forma. Oso ondo ezagutzen zen gauza, baizik eta benetako lurraren tamaina. Izatez, helburua etzen munduari bira ematea, espezietara iristea baizik. Historio liluragarria da, baina hori beste atal batean, beste erakusketa da. 16.
Hau Batista Agnese kodizea da. 16. mendearen erdialdeko italiar batena. Forma hobeleko mapa horretan, buelta hori marraztuta ere agertzen da. Bada, hemen ikusten dena lurraren tamaina da. Ptolomeoren erentziaz, haren beste eragina garrantzitsua historian, lurra benetan zen baino 130 txikiagoa zen. Horrek, errenazimentura jauzi egin zuen Ptolomeoren geografia zientzia ofizialtzat hartu zenean, eta horregatik Kolonek pentsatu zuen Indietara iritsi zela, lurra askoz txikiagoa zela uste zuelako. Munduari egindako lehen itzulian egiaztatu zen lurra askoz ere handiagoa zela, ez biribila, esferikoa, hori bazekiten. Azpimarratzen dut, hau noizbait hori entzuten delako, baita nahiko baimendutako dokumentuetan ere. Sekulako ozeano barea aurkitu zen. Hori bai, ezagutzen ez zena eta. Bide batez, hilkortasun izugarria eragin zuena. 250 lagunetik, 18 bakarrik itzuli ziren, eta 5 ontzietatik bat. Honekin dena gutxi gora bera dago esan da. 17. Mapa hau oso garrantzitsua da. Erentziaz dator eta Amerika izena finkatzen dutenetako bat da. 1522ko mapa hau Baltzemullerren argitalapenaren kopia bat da. Izan ere, honen bi original ditugu institutuan. Bada, hemen ikus daiteke nola Amerika agertzen den. Amerika izena agertzen den historiako 3. mapa inprimatua da, eta segidako kopien bidez izena finkatu egiten da. Eta gauza bat, Baltzemullerrek mapa honetan bakarrik erabili zuen Amerika izendapena. Gero, konturatu zen edo konturarazi zioten huts egin zuela. Eta hurrengo mapetan ez zuen inoiz ere kontinente hori Amerika deitu. Besteak ziren kopiatu zutenak eta sendutu egin zuten. Berak Terra Nova deitzen zion, Terra Incognita, egiten zituen mapa berrietan abisua ere jartzen zuen latinez onela zioena. Lurrau eta inguruko irla Kristobal Kolonek aurkitu zituen Genovarrak Gaztelako erregearen aginduz. Argi geratu ez bada ere, Amerika izena kendu dudala testu hau jartzen dut. Orduan, Baltzemullerrek Amerika izena behin bakarrik erabiltzen zuen, eta hala ere, 500 urte geroago izena mantendu da. 18. 1540 inguruko munduaren irudiaren beste faksimile bat Musterren kosmografiarena da. Bi original ditugu institutuan, bata italieraz eta bestea alemanez. Mapa ubal horrekin ikus daiteke nola oraindik inprimatutako kartografia etzen iristen gero ikusiko dugun eskuz idatzitoko kartografiaren aurrerapenetara. Informazio ona Espainiako eta Portugalgo gorteetan zegoelako. Eta informazio hori filtratzea Portugalen kasuan heriotzarekin penatuta zegoen. Merkataritzaren ikuspegitik oso baliatsua zelako adibidez. Hemen, Mexikon, Temistitlan, hau da, Tenochtitlan, ikusten dugu, Asiako kostaldean itsasita dagoena. Eta Zipangri, Japonia, Mexikoren ondo-ondoan dago. Izan ere, urte horretan oraindik ere inprimatu eta zabaltzen den kartografia komertzialera ezen iritsi lurraren benetako tamainari buruzko kontzeptzio hori. Ezagutzen zutenek eskutuan ederki gordetzen zuten eta. Eta hemen ikus daitekenez, Mexiko Asiari itsasita dago, naiz garai honetan dagoeneko jakina den kontinente banandua dela. Hau Magallanes itsasartea da noski. Mapa hau itsaso barea izendapena mapa inprimatu batean agertzen den lehena da. Magallanes eta Elkanoren espedizioak jarri zion izena. Bide batez barea etzen bat ere. Baina tira, haiek barea aurkitu zuten. Baita existitzen ezen itsasarte bat ere badago. Garai hartako kartografian oso ohikoa den ohitura eta latinez dio. Itsasarte honen zehar Molukuetarako bidea irekitzen da. Haiek uste zuten iparmendebaldeko pasabidea zegoela hegoaldeko pasabide beaz gain, baina ez da existitzen. Izan ere, Magallanesen espedizioaren helburua ezen Amerika ikustea. Baizik eta nola igarotzea.
Amerika kontinente bat dela konturatzen direnean, oztopo bihurtzen da Indietara iristeko, pasatzeko modurik ez dauka lur masa handi bat ikusten dutelako. Gero, Hego Amerikan aurkikuntza, kurrea eta bar iristen hasiko dira, baina hasieran etzen balio handiko gauza. 19. Hemen daukagu errege errolda bat, fasimilea, New Yorkeko Spanish Society-en kontserbatzen dena. 1526koa munduari egindako lehen itzuliaren aurkikuntzak erakusten dituzten ia lehen dokumentua. Lehenik eta behin, zer zen errege errolda? Dokumento sekretua, Sevillako kontratazio etxean baino ez zegoena. Non, esplorazioei esker mundua osatzen ari zen. Sevillatik irteten zen piloto orok han ematen zizkioten karta nautikoak eraman behar izaten zituen, eta itzuli egin behar izaten zituen, bera ere itzultzen bazen. Galdeketa bat pairatu behar izaten zuen, holako premisaz. Emadazu kartografia duzun berria eta errege erroldan gehituko dugu. Hau noski guzti sekretua zen, baina benetaz ez hain sekretua. Zeren batzuek, ala nola Juan Vespuciok, Amerikoren ilobak, kopiatu eta konpora saldu egiten baitzuten. Baina tira, teorian, sekretua zen. Erregeak, Carlos Lehenengoa, enperadoreak, munduko gainontzeko erregei eta dignatarioei opari modukoak ematen zizkien. Propaganda arrazoi gisa mapa batean zeuden eztabaidak azaltzeko, Moluketako eztabaida alegia, antimeridianoaren alde batean ala bestean zeuden kontua. Moluketan espeziak zeuden eta handik bakarrik ekartzen zituzten hiltzea eta intxaur moskatua, oso merkantzia garestiak. Orduan hemen Tordesillaseko meridianoa agertzen da eta errolden eskema hau berdina da. Espainia, Portugal, bandera portugalarra, bandera gaztelarra, Espainiako hainbalerkideak zirena, bandera gaztelarra duten ontziak, Moluka gaztelar banderarekin, eta hemen legenda bat. Uarte honetan Gaztelako erregearen hiltze eta espezeria guztia hasten da. Berak beste dignatario batzuei oparitzen dien legenda da eta hori ez bakarrik. Mapa 360 gradu dira eta pizka bat gehiago. Eta Molukak Gaztelako erdi honetan egotea ez da kasualitatea. Honako hau esan bezala izango zen. Argi geratu ez bazaizu, mapa honaino iristen da. Berriro beste muturrean marrasten ditut, hemen Gaztelako bandera jartzen dut, muga eta berriro diot. Hemen jaiotzen da Gaztelako erregearen hiltzea eta espezieria. Errolda ale batzuk daude. Hau da niri gehien gustatzen zaidanetako bat, Vespuciorena, 1526koa. Amerikako lurralde berrien gaineko eskutu imperiala. Itxaso gorria gorriz, nola ez, eta bar. Baina karta nautiko bat da funtzean. Oraindik ere, oroitzapen Ptolomeikoak dituena. 20. Hemen beste 1529ko errege errolda, eta beti bezala Tordesillaseko meridianoa munduaren erdia bere banderez. Hemen marrastuta dauden ontzi hauek hala diote. Malukora joango naiz, malukora, malukora, malukora joango naiz. Bide batez, legezkan poko bide batetik. Hori ezin zutelako espainiarrek egin. Hau da, legezkan po dagoen ibilbide batetik molukoetara joango naiz, ezin dudalako horti joan. Eta gero guzti hauek dioten. Malukotik, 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 malukotik nator espeziekin. Gero erregeak eskubideak saldu zituen 1529an, ez zitzaiolako interesatzen mantentzea eta aurrea beste gauza batzuetarako nahi zuelako. Eta gainera, historiaren iruzurrandia sortu zen, Molukak Portugalarren aldean zeudelako. Hala ere, Carlos erregeak esan zuen, hori ez dakigu, baina nik ziur nago nire ondoan daudela. Beraz, nik saltzen dizkizut eta zuk etorkizunean baliabide teknikoak ditugula erakusteko, nire aldean daudela benetan frogatzen denean, berrerosi egingo dizkizut.
baina ezin izan zion ezer berrerosi. Hirurehun eta berrogeita hamar mila aurresku dokaduen truke saldu zion eta, imaginatzen dudanez, gerretan gastatu zuen. Eta mendeko iruzurra sartu ziren portugaldarrei noski bere aldean zeudelako. Hemen Molukak agertzen dira Gaztelako banderak eta ez hori bakarrik. Mapak propagandarako tresnai zirenez, Txina, non Espainiarrek ez zuten hanka bat ere jarri, Gaztelako bandera dauka. Unea iritsitakoan, erreklamatzen hasita erreklama dezagun han ere egon garela. Baina gatazkan zegoen eremua hauze zen. Gutxi gora bera, antimeridianoa igarotzen den lekua, baina benetan Molukak hemisferio portugaldarrean zeudela. Hogeita bat. Hau, testu ingurutik ateratzen da. 1587koa da. Hiru irudi kartografikoak dira, batzuetan simbolikoa denaren froga. Butin, elizkizon, alemearrearena da, eta ikus daiteke adibidez munduaren ikuskera irusta horri batean, hiru zatitako mundua, Jerusalem erdialdean, hemen idatzita Europa, Asia, Afrika, Amerika dagoeneko duela 100 urte aurkitu zen, baina hiru aldeko diseinua izorratzen duenez, Hanoverko eskutuko irustaren polit eta galanta, Amerika jartzen du pegote batez. Asko ikus ez dadin, eta Amerika bundu berria jartzen dio. Hau da, Amerika sartzen du esanez, nik irustarena nahi nuen, eta gero beste gauza bat aurkitu zen eta sartu dut. Europa ama Virginia edo erregina itxurako munduaren lehen zatia da, eta ez da kasualitatea. Hau alegoria modukoa da. Austriarren monarkia duintzeko. Europaren buruari erreparatzen badiozue, Hispania da, eta ez da kasualitatea. Hemen Nafarroa jartzen du, baina ezin da irakurri. Kristau orbe bat Sizilian eta bihotzan Bohemian, hotz, simbologia da Turkiarrek Mediterraneoan presioa egiten zuten garaian, lehenik eta behin Europaren kristautasuna Turkiarren aurrean baiestatzeko, bai eta gero Austriarren monarkiak Europako gainerako herrialdeen aurrean zuen lidergo erlijioso politikoa ere. Eta hau beste adibide bat da, Asia. Bide batez, Europa munduaren lehen zatia, eta ideia hau dagoeneko bitxi da. Ez zen antxinakoentzat munduaren lehen zatia, Asia baizik. Asia Pegasoren itxurako lurraren bigarren zatia da. Bada, hemen irudikapen bat ikus daiteke, Pegaso zaldi itxurakoa. Mediterraneo, Nilo, Afrika ikus ditzakegu. Munduko errepresentazio alternatibo simbolikoak dira. Hemendik jarraituko dugu eta ezagutuko dugunera iritsiko gara. Hogeita bi. Munduari lehen itzulia eman ondoren, bazekiten itsasarte bat zegoela, baina ez ekiten zer zegoen azpian. Intuizioak baino ez zeuden, inorke zuelako hegoalderago joateko lanik hartu. Agertu zen lehen itsasartea nabigatu egin zen noski. Magallanes itsasartea oso itsasarte arriskutsua da, non istripu asko izan ziren. Beno, Espainiarrek bide hori bideragarritzat baztertu zuten katastrofikoa zelako, izan ere bigarren espedizioa erabateko hondamendian amaitu zen eta Elkano ere hil zen. Hori bai, Amerikarekin eta Indiekin merkataritza egiten zuten erdialdeko Amerikako istmo honetan zehar, hemendik pasatzen ez zirela eta. Hala ere, oraindik pentsatzen zen, greziarrek bezala kontinente austral bat existitzen dela, lurraren masa korekatzeko eta beraz, suaren lurraldean terra australis non incognita jartzen du, lurralde australa edo hegoaldekoa oraindik ezagutzen ez dena. 1600 eta 16 urtera arte, Magallanes eta bere espedizioa itxasartetik igaro eta 100 urte pasata gero inork ez zuen egiaztatu suaren uartea uarte bat zela. Eta hemen ikus daiteke nola mende batean zehar pentsatu zen gero eta hegoalderago doan kontinente austral handi bat zegoela. 1888an esperantza honeko lurmuturra biratzen denean kontinente australa apur bat berago joaten da. Hornos lurmuturra biratzen denean holandarrak 1616an, beherago joaten da. Eta guk kapitainarekin erabat izmuntatzen da, oso hegoalderako bidea egin zuelako eta han ez dago kontinente australik ere. Gertatzen zenaren adibide bat da.
Hogeita hiru. Hau, 1700 garren urtekoa da, eta dagoenako ikus daiteke holandarrek 1616an Hornos lurmuturra biratu zuela eta suaren lurraldea benetan den uarte bat bezala irudikatu zutela. Momentu hontan, jada 1640 lehorraratze inguru gertatu dira Australian, baina Tasmanen bidaiak ere Australiako kostaldearen zati handi bat aurkitu edo esploratzen duena, baina zati hori falta zaio. Tasmania alegia. Utsune hau da. Hau karta nautikoren adibide bat dela. Ongi egina, ez dagoena ez baita asmatzen, ez dugulako erdiaroan bezala margotzen. Hogeita lau. Hemendik jarraitzen gara, 18. mendean gaude. Hauek bi mapamundi dira, oso politak, bi urre mapa tipikoa. Eta hori da, hain zuzen ere, gure urrengo erakuskataren gaia. Apirilaren 26tik aurrera, Madrilen Instituto Geografiko Nazionalean hemisferio bikoitzeko mapa erakusketa. Ia dena dago, baina oraindik zati hau falta da kartografiatzeko, berin itsasartea, Ipar Amerikako kostaldearen zati hau eta Australiaren zati bat. Ikusten dugunez, hauek mapak baino artelanak ziren, eta inguruko informazio guztia, utxune guztiak, lau urtaroetako eszena alegorikoekin betetzen ziren. Jakimina duenak bila ditzala zodiakoren 12 zeinuak. Hemen adibidez, irudi mitologikoak, tabar, beste adibide bat, kasu honetan zeruko esferes, diagrama astronomiko ez, eklipsei buruz, etabar, sumendiak, mareak, zurrunbiloak, etabar, bezalako fenomenoekin. Hogeita bost. Eta honetan gauza bitxi bat ikusten dugu. 18. mendearen erdialdeko hau, Cooken bidaien aurretik. Ezagutzen ez dena asmatuta dago, izan ere, zati hau ez da ezagutzen eta hau ez da Australiarekin lotzen, Tasmaniako uarte da eta. Torres itsasartea 1606an aurkitu zuen Espainiar batek, Torresek, baina ezer esan ez zutenez, garai hartan ingelesek eta holandarrek hori itxita zegoela pentsatzen jarraitzen zuten. Baina tira, ingelesek Manilako arpilatze batean karta nautiko bat eskuratu zuten, eta 150 urte geroago Torres itsasartea basela eta Espainiarrek aspalditik zekitela jakin zuten. Cooken bidaiak iristen dira. Lau egiten ditu, geratzen zen Amerikarako kostaldea kartografiatzen du, Hawaitik ere igarotzen da, eta dagoeneko oso ibilbide australak egiten ditu zigizagan, kontinente australean lur masarik ez dagoela baztertzeko. Eta hortik aurrera, 19. mendean, gaur ezagutzen dugun mundua ezagutzen da gutxi gora bera. Hogeita sei. 19. mendean, Antartika eta eskualde polarrak esploratzen ere hasi ziren, eta hau Mercator proiektzioaren karta adibide bat da, oso polita, 1861koa da, korronte az ozeaniko ez. Enaiz horretan sartuko, baina esplorazioetan fizika eragin handia izan du. Hau da, esplorazioa haiek arrazoi fizikoengatik izan ziren ipar hemisfarioko korronteak erloju orratzaren norabidean biratzen direlako eta hego hemisferioan berriz kontrako norabidean. Koriolisien azelerazioagatik. Orduan, makila bat botatxarekin, hemendik Kanariaru hartetatik adibidez, Ameriketara iritsi zen, eta latitude egokia aurkituz gero itzultze zen. Ez naiz urdanetaren itzulearen sartuko. Azken finean, gauza bera aurkitzea baitzen. Kurosiboko korrontea Asiatik ikultzen zenean eta Amerikaraino iristen zenean. Bada, hau, 19. mendean ezagutzen dugu munduaren adibide bata. Hogeita zazpi. Eta erakusketa amaitzeko, ekumenea ez da soilik azalean ikusten dena. 1960ko hamarkadan, sonarrekin batera, hondo ozeanikoen mapa bat marraztea lortu zen. Eta mundu osoko mapa hau, estatu batuetan agertzen da, non ikus daitekeen ozeano hondoan dortzalak daudela. Dortzaloiek besteak beste, plaken mugimendua eragiten dute eta subduzio ere muetan, eta egun hauetan adibide bat dugu, lurrikarak gertatzen dira.
Hau ez da kasualitatea, eta Kanariar uarteak bezalako gune volkaniko batzuetan milioika urte barru, adibidez Kanariar uarte gehiago egongo dira uste dugu. Plaka ekialderantz mugitzen delako puntu bero azpian dagoelako eta irlak sortzen jarraitzen duen metxero bezalakoa da. 28. Nola amaitzen da ibilbide azkar hau? Tira, ez hain azkar agian luze samarra egin zaizue. Ekumenea ezagutzen dugu, baina inork ez du benetan espaziotik ikusi. Hori 1968an gertatu zen misioetako batean, Apolo 8 misioak ilargira orbitatu eta itzuli nahi zuenean, alunizatu aurreko urratsetako bat eta konturatu gabe, ez dutelako espero, baina ilargiari bira egiten ari direnean, lurra egun sentian dagoela konturatzen dira, eguzkia balitz bezala. Izan ere, ikonikoa den irudia espazioaren gure ekumenearen lehen irudia da. 1968an Apolo 8ko astronauta batek hartua. Hemen ikusten da benetan nolakoa den kanpotik ikusitako lurra, globala. Eta tira, irudiari Earthrise lurraren egunsentia deitzen zaio, Sunrise eguzkiaren egunsentia esan nahi du ingelesez, eta lurra espaziotik ikusten den lehen aldia baita. Eta honekin bukatu dut. Tira, espero dut gustatu izana, hemen erakutsita jarraituko du, ni oso azkar joan bainaiz. Dena idatxita dago. Dokumentazioa dago, diptikoa, katalogoa eta bar, IGN-eren horrian dazkargatzeko daude. Eta guretzat plazer eta ore handia da hemen egotea. Eta egiten ari garen Euskal Bira hau egitea. Donostian egon gara, orain Bitore Gasteizen, Bilbora joango gara, jainkoak nahi badu, beraz, hemen duzue zuek gozatzeko.